Ni jaio nintzen Castellonen, han katalanez hitz egiten genuen eta hitz egiten dugu, eta etorri ginen hona duela 12 urte. Ni Castellon bertan, jaio nintzen, eta etorri nintzen Euskal Herrira orain dela 20 urte. Ikasketak bukatzera etorri nintzen. Azken kurtsoa egiteko, eta hemen jarraitzen dut. Ni bukatu nuenean karrera, justo urte horretan izan zen, eta pentsatu nuen gauza bera egin behar dudanan edo hemen. Orduan bera lanagatik etorri zen, eta ni jarraitu nuen. Ni iritsi nintzen Bilbora, eta gero Bilbotik Gasteizera. Etorri nintzen lan egitera, eta garai horretan ja, elkarrekin gauden, eta horregatik etorri zen bera, garai hartan. Gauza asko. Hori da. Niri batez ere lana eta lagunak, eta azkenean hemen bizitza. Harremanak beste pertsona batzuekin edukitzeko eta lagunak edukitzeko izan da bide bat. Beharrezkoa da, hemengo hizkuntza da, eta jakin behar du hitz egiten, ezta? Eta erabiltzen, ez bakarrik. Eta gainera gure kasuan behintzat, oso ondo ulertzen du hemengo hizkuntza dagoenez, izanez, erabil behar dugula. Gure kasuan ere asko gustatzen zaigu kanpotik etortzen direnek erabiltzen dutenean gure hizkuntza edo behintzat ikasten dutenean edo, baina bai. Euskaraz. Gehien bat euskaraz, bai. Batzutan gaztelaniaz, baina gehienetan euskaraz. Pues le diría que ánimo y que aunque es un esfuerzo, porque al final es invertir tiempo y muchas horas, pues al final la recompensa merece la pena. Ni gauza bera esango nuke, merezi duela. Merece la pena. Horrela, nosotros por lo menos hemos tenido la opción de este modo de conocer muchísimas cosas y a mucha gente de una forma más directa. Nik adibidez, gaztelaniaz hitz egiten, ondo eta egunero eta etengabe ikasi nintzen Bilbon. Bilbora iritsi arte, valentzianoz edo katalanez hitz egiten genuen, batzutan lagun batzukin eta ezagun batzukin gaztelaniaz. Baina nik nire euskera, nire gaztelaniaz egiten dudanean, da Bilboko gaztelaniaz. Ez da Valentziako gaztelaniaz. Eta ni hemen. Ia, ikasi nuen karrera Teruelen, baina Teruelen Valentzia asko zeudenez, azkenean katalanez hitz egiten genuen. Orduan, ni gazteleraz oso gutxi erabiltzen genuen, eta hasi nintzen erabiltzen hemen. Bai.